Efektu bereziak. Antonio izeneko talentu handiko atletak, 17 urte besterik ez zituela, 1500 metroko proban bi marka garrantzitsu lortu zituen. Jende guztia liluraturik utzi zuen. Izan ere, gizajoak azken urtean ez du bere denbora hobetzirik izan. Oraingoan, gogor arituz, erronka berri bati aurre egin beharko dio, Olimpiar Jokoen zuzen ere. Horretarako, gogon entrenatuko da haren entrenatzaile Baltasarrekin batera. Antonio amore emateko arriskoan egongo da, izan ere, haren neska laguna Mireia eta beste neska kirolari Veronikaren artean zein aukeratu pentsatu beharko du. Baltasar, Parisera joango da jokoetarako egun gutxi besterik falta ez direnean. Eta Antoniok uste du aitonari emandako hitza ez duela beteko. Bi nesketatik norekin geldituko te da? Zer pentsatzen arituko te da entrenatzailea? Eta garrantzitsuena, beharrezkoa den marka egitea lortuko aldu?